Bueno, nik bi erantzungo dizuet batera, ze sinadura bilketa jarri duzuen mai gainean. Nik sinadura bilketaren aurka ez daukat ezer, arrasate garbi noski baiet, sinadura bilketa bat egon zan, eta legealdi honetan beste hainbat herritarrek egin dituzte sinadura bilketak. Baina hemen, klaro, desberdintasuna barmen badago, zeinek abiatzen du sinadura bilketa? Gauza bada herritarrek izatea sinadura bilketa horrek abiatzen dutenak, edo partido politikoak izatea. Eta ja partido politikoak didezenean, eta batez ere, zure gana joan ez diranean lehenengo, ze, klaro, ezken ere gana inoen ez da etorri, EH Bildukoak, bai, idatziz, email bat jarri zidan, ea ze informazio nukan, baina ostera, ez da inor etorri, EH Bildutik, ez Podemosetik, ez Irabazitik, inor ez da etorri nire gana esatera. Maria, aldundiarekin euki duzun bilera zer moduz, ze aldaketa planteatu dituzue, zenbat kexa egon die, zer erantzun hau ke ba, oinarte zain nago. Baina, nahiago izan dute sinadura bilketa bat martzan jarri, nire gana etorri baino lehen, gaia nola dagoen jakitera. Hombre, hor ikusten da, helburu guztiz elektoralista eta politiko argia dagoela atzean. Eta guk bai, kudeaketa eredua gurea desberdina da. Guk mozioen bitartez ez dugu gestionatzen udaletxea. Gure kudeaketa eredua da akordioen kudeaketa, eta horretarako ze egiten dugu instituzioarekin. Harreman bat egin, gelditu, bildu, eta akordioetara iritsi, eta aldaketak eskatu, eta akordioaren bidea. Gukola ulertzen dugu udal kudeaketa, eskerrik asko.